Sare, pandemia honen hasieratik, COVID-ak espetxetan eragin zitzakien arazo eta arriskuak plazaratu zituen. Hau medio, Europako instituzio desberdinek, estatu eta gobernu desberdinei helarazitako gomendioak jakitera eman genituen. Larriki gaizo dauden, adinez nagusiak diren edota kondenaren parte handi bat beteta duten presoak kaleratzeko gomendioak alegia. Tamalez, gomendio hauek Espainiar gobernuari eta honen justiziari ez zaizkio baliagarri izan. Muzin egiten jarraitzen du Europar Kontseiluak zein Nazio Batuen erakundeak zentzu hontan gomendatutakoari. Bai eta Frantzia, Erresuma Batuak edota Kataluniak hartutako neurriak aplikatzeari. Zeintzuek, preso asko eta asko utzi dituzte pandemia etxean pasadezaten. Espainiar gobernuak pandemia dela eta espetxetan gertatzen ari denaren inguruko informaziorik eman ezarren, Estremerako, Picasenteko, Kordobako eta beste hainbatzuetako espetxetara virus heldu dela sala dezakegu. Zeintzuetan euskal presoak ere badiren. Gaur, presoak ez dute komunikazio arrunt ez eta ezoikorik. Euskal presoan kasuan gainera, bideokonferentzietarako aukera ere galaraz zaie. Familiek elkarrekiko informazioa izatea mugatuz. Egora hau, esanguratsuagoa da umeen kasuan. Motxiladun umeak deitzen ditugunak. Hauek, pandemiaz geroztik, ama aita zein biak ikusi gabe daude. Gogorra bada milaka eta milaka kilometro egitea gurasoak minutu gutxiz ikusteko, are gogorragoa hauen arteko berririk ez izatea, umezurtz uzten dituztela esan genezake. Bada garaia beraz, zentzugabeko egoera ankerroni amaiera emateko. Kontziente gara egoraren larritasunaz. Hala ere, etorkizunari esperantzaz begiratu nahi diogu. Hemendik aterako gara, noski aterako garela, baina elkartasun eta elkarbizitzarako jarrerarekin bada, hobe. Dispertsio politikaren amaiera galdatuz, larriki gaizo dauden, adinez nagusiak diren edota kondenaren hiruherenak beteta dituzten presoen kaleratzea galdatuz. Eta orain egin behar da. Bihar berandu izan baitaiteke.